Osaba guti celebre ade pertsona herriantzako borrokan armak hartu zituna baiketa bat antolatu baiketa mundiala Ulito Iglesias Papuchi berak zuen baitua berak izan zuen baitua Osaba guti presoa Osaba guti presoa Batazoa egin zan kartzelan Satorrak egin zauen berbalan Komandoa harrapatu kalean Etxe azpian Osaba guti presoa zan Urteak da joan zala joan zan bere herrian Isekok kontatzen dozkuz anekdotak banan-banan Anekdotak banan-banan Osaba guti presoa Osaba guti